Zutunik podcastaren 3. saioa hasiko dugu gaur. Bakizuten bezala, podcast honen helburua da, gure Bilduko ledunak eta ordezkari publiko nagusiak, mahaikideak, beraiek, persona bezala ezagutaraztea komunitatean, denak ikusi dituzue, telebistan edo batzarretan, baina askotan ezer gutxiak behien bizitza pertsona ez, eta gaur baukagu persona oso interesgarria, Sonia Jacinto García. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz? Oso ondo. Bueno, orain pixkat urduri, zintzoa naiz. Danak ezagutzen dugun bezala Sonia hona ekartzea ere kostatu zaigu, beti bere itzalean, anonimotasunean hobeto lan egiten dulako, baina, kongresua danak egiten dugun bezala, berak ere pauso bat eman du aurrera, bera ere, parte hartzeko gurekin. Sonia, nola da, Beraunen jaio eta bizitzea? Beraunen jaio eta bizitzea, txikitan gogorra. Txikitan oso gogorra. Beraun ezagutzen dutenentzat, berala ulertuko dute zertaz ari naizen. Beraun, laburrean, ez naiz asko luzatuko, baina Beraun bere garaian izan zen, auzo oso sufritua, heroina sartu zelako garaian bete-betean, eta horrek asko zaildu zuen auzoan bizitza, bai, eta gu txikiok ginen ontzat, gauza oso gogorrak bizitza tokatu zitzaigun, ez? Adibidez, nik gogoratzen dut asko, ez dakit, ukiko nituen 7-8 urte gutxi gora bera, eta beldur handiak sartu zitzaizkidan 2 norabidetan, ni nituen 3 izarragoak, txikienak eramaten zizkian 10, beste batek 14 eta beste batek 18, oza, pentsa alde handia zauen, eta gero aizpa gazteago bat, urtebete gazteagoa. Orduan, nire beldurrak ziren, batetik nire nahiak heroinan erortzea, ze asko hitz egiten genuen horretaz, eta auzoan ikusten genuen, izan zen sarraskia, zenbat gazte hil ziren, zenbat familia apurtu, delinkuentzia lapurretak eta nola zuden auzoan, eta gero aizpari begira beste beldur bat daukan, eta zen eraso bat pairatzea. Horretan ere, indarkeria matxistare bete-betean zegoelako, eta gero, bortxaketa asko gertatzen ziren auzoan, eta inkluso aurrekin, orduan, ni 2 beldurroiek nituen. Zu izan zea, Beraun ulertzeko jende askorentzat, nolabait esateko idealizatu dukidazakegu Gipuzkoa, Donosti, ze izan daiteken soziologikoki, edo Errenteria horre eta bera hartuta, eta gero dago Beraun. Eta Beraun litzake, nolabait beste Euskal Herri bat, askotan gure burutik edo ez duguna presente edukitzen, ez? Eta, baina gaztaroa edo zura urtzaroa auzo hortan edo nola gogoratzapena dituzu? Hola, esan ez du, gogorro izatez gain, hortzaro zoriontsua daukazu buruan? Bai, oso zoriontsua familia maitasun handia genuelako. Guk zorte bat eduki genuen ere bai, anaiek ez, baina aizpak eta biok ikasi genuen ikastolan, eta horrek beste mundu bat zabaldu zigun ere bai, ez? Eta, euskeraz bizi ginen, Euskal Herria ezagutu genuen, segurazki horrek ere ondorio batzuk eduki ditu gero nire bizitzan hartutako erabakietan, ez? Baina zoriontsua baldin nintzen ere, etxean sorte hori neukalako, beldur horiekin bizi nintzen, ez? Lehen aipatutako beldurrekin, orduan. Bai, ez dakit, igual atzera begiratuta, segurazki ez dizket buelta asko eman, baina bai, igual maila batean gogorra izan zen eta aldi berean zoriontsua. Gero gertatu zitzaigun ere bai, urte horietan langabezia bete-betean zegoen, Beraunen bereziki larrituta heroinaren kontu honengatik. Baina gero ere, bostan nahi arreba ginen eta aita langabezian geratu zen, fabrika itxi zen. Orduan horrek ere, etxean sortu zuen, inflexio une bat, eta aldaketa asko etorri ziren gure bizitzetara. Gogoratzen ditut detaileak, ni oso txikian nintzen, orduan gogoratzen dut amak azaldu zidanean, aita langabezian geratu duzela, eta beraz aldaketa batzuk egin behar genituela, eta erabaki batzuk hartu behar genituela, esan ziala, horrek ez, nik aletzen, baina honek zer suposatzen du? Honek suposatzen du, ezin duzulako lakau edan, eta hemendik aurrera kafe hartu behar duzula. Eta oso kafetzalean naiz, eta baina txikitan hasi nintzen kafe hartzen, pentsa. Edo ni zer dakit, askotan lagunek eskurtsioak eta gauzak egin altzituzten, eta guk ezin genuen, ez zegoen, eta arrautza frigituak jaten genituen gauero, orda, bai hori gogoratzen dut,
baina askotan harrotasun punto batekin. Osea, ez drama bat bezala, ez? Bueno, segurazki familia asko bizitu dituzte horrelako egoerak, baina nik harrotasun punto batekin bizitzen dut, etxean oso ondo eraman genuelako. Eta gurasoek gaitasun handia izan zuten, bostan nahi garrebak aurrera ateratzeko, eta nire anaiek ere bai, osea, naiz eta langabe izan, pues, maila eman zuten, guk ere onartu genuen egoera eta eman genuen, eta horrek asko markatzen zaitu, eta gauza asko erakusten dizkizu bizitzarako. Horrek gogorra egiten zaitu? Zer, barkatu? Horrek, bizipen horiek persona gogorra egiten izatera eraman zaitu, edo ez? O balioan baloratzea gehiago gozo? Nik uste dut gogorragoa baino, erakusten dizula baloreak eta lehentasunak argi ukitzen. Eta gaur egun hori maila batean galdu da. Osea, gu garai hartan ez genuen baloratzen, pues ez dakit, markasko arropa janztea, ulertzen genuen oso ondo zeintzen egoera, eta nik uste dut helduagoak egin ginela azkarrago, ze laguntzen genien gurasoei, batzutan impotentziarekin bizitzen genuen, ze jumartzen nuen igual ikastolara, eta esan, nik ezin dut bidaia egin, ez? Eta negaletzen zizuten, baina zergatik ezin duzu bidaia egin? Ezin delako, ez? Eta horiek gestionatzea guretzat gogorra zen etxetik kanpoan, baina etxe barruan heldutasun handiarekin jokatu genuen. Eta zure gurasoak berez etorri ziren biak Extremaduratik? Bai, biak. Extremaduratik etorri ziren lehenengo bi aurrekin, osea, bi anaizarrenekin, 3. anaia hemen eduki zuten ja, eta gero aizpa eta biok. Bueno, ni lehenengo eta gero nire aizpa. Eta guzti horiekin, kondizionante horiekin, esan dezu gero ikastolak beste mundu bat erakutsi zizula, eta gero errenterian, ere militatzen oso goitzasi zinen. Bai, ikasle abertzaleaken hasi nintzen eta jarraien garaian, ez dakit edukiko nituen 16 urte edo lako zerbait institutoan, gogoratzen dut hasi nintzela, ez lehenago igual, Eta gero, jarraien nengoela hasi nintzen HB-en, 19 urterekin edo 20 urterekin hasi nintzen main nazionalean, orduko main nazionalean idazkari bezala, eta bai, bizitza osoa militatzen, esango nuke. Eta bizipen horiek adibidez, etxean ere nola eraman dituzte, gurasoek, ulertzen zuten, nola egin dazu bidea? Hasieran gehiago kostatu zitzaien, ulertzea, ez? Ze, klaro, hori beraun bezalako auzo batean, pentsa, ez? Oso jende gutxi zegoen ezker abertzalekoa, eta gainera horrela ageri bustitzen zena eta horrelako postu batean, eta gainean gauza guztiak hitz egiten ziren, kostatu zitzaien. Ze onartu zuten hasieratik, ez ziaten inoiz esan ez egiteko, baina galetzen ziaten, baina zergatik, ez? Zergatik eman duzu urratsari. Gero revoluzio bat bizi zen, batez ere espetxeratuak izan ginenean, gaina ni izan nintzen atxilotua, jarraiek aseiko auzian inputatu ninduten, gero EHako auzian ere atxilotu ninduten, eta azkenean guztietan libreatu, baina bateragunekoan ja barrura sartu gintuzten, ez? Orduan beraiek ere revoluzio bat ikusi zuten, eta ilegalizazioaren garaia, pertsona asko bizitu dugu, eta beraiek ere bizitu zuten, ez? Beldurrekin, eta nik uste dut hor evoluzio bat egin zutela, gauza asko ikusi zituztela beste ikuspegi batetik, beste angelu batetik, gauza asko ikasi zituztela ere bai, eta nik uste dut azkenan bizitu zutela harrotasun handiarekin. Gero itxengo kartzelako egonaldia, baina ze erantzun zenien galdetzen zizutenen hori gurasoei? Zergatik? Begira, nik garai hartan oso simple ikusten nuen, eta zatenen, Euskal Herria aske bat nahi dugu. Eta niretzako honen alde eman behar da dena. Ez ginen, garai hartan gainera oso argi genuen, zein zen helburua, zein zen proiektua, nora eraman nahi genuen Euskal Herria, horretarako argi genuen ere borroka egin behartzela eta oso zaila zela borroka hori, gogorra, gordina, baina urratsa eman behar zela. Eta onartu zuten. Igual ez zuten ulertu, baina onartu zuten. Nahikoa zuten, hartu zuten autu bat bezala, eta, ikusiko dugu. Eta nola bizitu duzu, politikagintza mundu honetan, ez eta ez izan igual modu konbentzionalean gaur egun ulertu daiteken bezala, o inkluso gaur egun Bildu gairitzen den esparruetan, bere garaian emakume izatea eta ardura postuekin aritzea. A ber,
Bueno, ni gizonekin eta emakumeekin gustora egiten dut lan, bale, hori horrela da. Baina emakume izateak beti dauka beste, Gehigarri bat. bai, beste gehigarri bat, bai. Beti gogorragoa da, ez? Bueno, guk askotan bizitzen dugu, ez? Gure bileretan eta askotan eztabaidatzen dugunean, ez? Tonoa pixka bat altxatzen baldin bada, pues azkenan zure ahotsa desagertzen da, ez? Eta zaila da, ni sentitu batzutan gehiago demostratu behar nuela, emakume izategatik. Inbisibleagoak garelako kasu askotan, eta gure ekarpena, bueno, pues, ez dut orokortu nahi ere, segurazki ditugulako emakume asko, referentzia handiak direnak, eta bestera batera egiten dutenak lan, eta guretzako arrotasun handia direnak, ez? Baina ni nire kasuan oso pertsona diskretoa naiz, gustatzen zaite lan isila egitea, edo ikusten ez dena, eta hor eroso nago. Baina, klaro, hortik kanpo atera behar duzunean, eta beste paper bat jokatzea tokatzen denean, kostatzen da. Ze beste rol bat hartu behar duzu, eta batzutan rol horiek pixkat maskulinoak dira. Eta hori horrela izateaz gain, gaur egungo politika gintza eta baita ere gurea ere bai, gure esparrua, horren beste, ni pentsatu nahi nuke ezetz, baina gizonkeriz beteta dago. Gure lan esparrua? Bai, eta jardunak, gure egitekoak, zen ez dut. Begira, nik esango nuke, zentzu horretan, oraindik etxeko lanak baldin baditugu ere, evoluzioa badagoela, eta evoluzio positiboa izan dela. Nik alderatzen dut, 19 urterekin, hasi nintzenean, esparru batzuetan liberatu bezala, ez? Dedikazio osoarekin militatzen, egoera oso ezberdina zen. Askoz gogorragoa zen orduan, emakume izatea eta militatzen egotea. Eta gaur egun, ez dut esango baldintza optimoenetan gaudenik, ez da gutxiago ere, baina uste dut evoluzioa oso positiboa izan dela. Eta nabari dela, beste sentsibilizazio maila bat dago, beste egiteko modu bat instalatzen ari da, eta horretan aurrera pauso handiak egin ditugula esango nuke. Leheno hitzen duzu zure kartzelaldiaz, Bai. 3 semalaben amazera, Bai. kartzelan zinanean ere umea zarrena zenun, nola bizitu zenun bera gabe egotea? Begira, askotan hitz egin izan dut honetaz, eta, oso gogorra da, espetxe batean egotea, haur txiki batekin kanpoan, ez? Eta ni espetxeratu nindutenean, anerrek 2 urte zituen, izan zen oso gogorra. Baina gogorragoa da ama batentzat, eta segurazki aita batentzat, bizitza horrelako esperientzia bat, azkenean, min gehiago ematen dizulako aurrak bizi duen hutsunea zureak baino. Zure hutsunea oso handia da, zure seme edo alabari gabe egotea oso gogorra da. Baina min gehiago ematen dizu, berak sentitzen duen hutsunea sentitzea. Eta ezin izatea ezer egin. Ulertzen, impotentzia horrekin bizitzea, niretzako hori zen gogorrena. Espetxealdia, nola daukazu gogora horitzapenak, edo, beti daude gauza onak, gauza txarrak, baina esperientzia bezala? Nik uste dut, eta beti esaten nuen txantxetan, espetxetik jende guztiak pasatu beharko luke 6 hilabete gutxienez, brometan esaten nuen, baina espetxak asko erakusten dizulako ere bai. Eta espetxan ikasten duzu zure burua ezagutzen, zure mugak ikusten, egoera estremoetan zure erantzunak ikusten, zure gaitasunak, indarrak, ahuldadeak, dena. Ezagutzen duzu zure burua bestera batera. Eta niretzako zentzu horretan esperientzia positiboa izan zen, bale? Baina gero espetxa dauka gauza bat oso gogorra, eta da, zu barruan zaudela, eta oso gogorra zuretzat, baina badakizula ere min handia eragiten ari diozula zentzu horretan familiari, ez? Familiak sufritzen duela zu barruan zaudelako. Eta gero, jende asko badaki zer den hori, motxila nume bat eukitzea, bidaietan beldurra izatea, eguraldi txarra egiten duelako, elurra dagoelako, ez daki zer dagoelako, eta ea ondo helduko diren espetxera, ea ondo bueltatuko diren etxera, beldur konstante horrekin bizi duzu ere bai, ez?
Baina bai, baditu gauza onak eta baditu gauza oso txarrak. Gure entzuleak eta ikusleak konturatuko zian bezala, Soniak doaia oso handia dauka erlatibizatzeko gauzak berare buruari ez importantzia emateko. Baina ez da horrela askotan, eta kasua ere bada, ez dut bueltatu zinean gerora, espezialetik gero beste 2 semana daukituzu. Bai. Baina baita ere, bidean bizitza guztiontza bezala ere, bada aldapan gora, badian pasarteak ez seme alabengatik, baizik eta gerora ere, Bildun azken urteotan ere, esatet zagatik erlatibizatu, bidea ere ez delako nez eta ikusten dian emaitzak oso ondo bazen, atzean dagoen guztia ez da ikusten. Eta atzean dagoena da, osasuna, bidean ere gurasoa jontzaizkizu, 2 urte epe gutxian, eta nola bizitu dituzu epealdi hauek? Bai, azkeneko urteak ere, maila batean izan dira poz handiko urteak. Osea, inoiz imaginatu ez genuen egoera politiko bat bizitzen ari gara, baina aukera gehiago ditugu. Zentzu horretan oso pozik nago, ilusio handiarekin bizi dut. Baina egia da, militantzia eredu honek ere badituela koste handiak, ez? Eta maila pertsonalean ere, fakturak hor daude. Azkenean hau dena lortu da, baina jende askoren dedikazio maila altuarekin, ordu asko sartu ditugu, oso momentu intensoak bizi izan ditugu, batzuk oso onak eta beste batzuk oso txarrak, eta horrek azkenean faktura pasatzen dizu osasunean ere bai, ez? Ni gainera pertsonalki bizitu izan dut egoera oso zehatza, ez, gurasoen egoerarekin, azkenean biak hil zitzaizkidan oso denbora gutxian, eta gainera aitaren heriotza izan zen oso momentu, edo oso modu tristean, ez, justo izan zelako pandemiaren garaian, orduan ni konfinatua nengoen COVID-a neukalako, aita oso larri jarri izan, baina beste osasun arazo batengatik ingresatu zuten, eta nahi arreba guztiak berarekin zeuden, eta mare bai, agurtzen, eta nik telefonoz egin izan behar nuen. Orduan, hori gogoratzen dut, min handiarekin. Bai, eta gero, gutxira mail zitzaigun ere bai, eta, bizitzan pasatzen diren pasarteak dira, baina momentu batzutan, esan ez dut, baditula ere militantzia honek eta maila bateko militantziak, sakrifizio personala handiak egitea, gero balio politikoan jartzen ez direnak, eta ustat hori ere jarri barreko elementuak direla. Urte asko pasa dezu militatzen, baita ere sortu nire aritu zinen, sortutik, eta gero Bildura pasa zinen, transizio hori nola bizitu zenun? Zer da Bildu asartu zinean nola ikusi zenun? Eta gaur egun, zertan bilakatu den instrumentu hau, Bildu? Begira, sortutik Bildura pasa nintzenean, pentsatu nuen, bizitza osoa daramat honetan, ez? Eta kostatu zitzaidan egokitzapena urte bete edo. Kriston aldaketa da. Azkenean, Bildu da elefante izugarria, jende asko da bile Bilduren bueltan lanean, eremu oso ezberdinetan, gaitasun eta potentzial handiko jendea dago Bildun lanean, eta azkenean, ni sartu nintzen, printzipioz hori dena antolatzen laguntzera, ez? Neri kostatu zitzaidan asko, azkenean, hasieran, oso logikoa den zerbait egiten, uste dugu erresa dela egitea, baina azkenean, oso kultura politiko ezberdinetako jendearekin aritu behar duzu, ibilbide oso ezberdinak izan dituen jendearekin egin behar duzu lan, eta horrek eskatzen du egokitzapena eta asko ikastea. Eta niretzako izan zen irakaspen handia, oso handia. Nik urte hauetan, beti ez, baina urte hauetan ere asko ikasi dute Bildu. Zu hiru gemaloen ama izateaz gain, ikustearekin batera esan ez dut, Bilduren bilakaeran, ume txiki hori gaur egun bilakatu denarekin eta bilakatu daitekeenarekin noraino uste duzu iritsi daitekela? Bildu noraino? Nik uste dut maila batean iritsi dela. Gaur egun Bildu ikusten da herri honetan ezinbesteko alderdi edo eragile edo indar politiko bezala. Bilduk esaten duena entzuten da.
EH Bilduren ikuspegia oso konpartitua da, gero eta gehiago ikusten ari gara. EH Bilduk ere ulertu du edo jakin du ulertzen jendartearen ikuspegia, kezkak, arazoak, eta horrekin oso ondo konektatu dugula esango nuke. Eta horrek ezinbestez eramango gaitu, beste partida bat jokatzera, herri honetan, eta partida horretan izango gara gobernua zalantzari gabe, eta instituzio ezberdinetan gainera. Nik uste dute EH Bildu gaitasuna duelako herri hau lideratzeko, ez bakarrik instituzioetatik, orokorrean ari naiz. Eta lidergo gaitasun hori erakusten ari da egunerokoan. Batetik, ikusten delako EH Bilduren militantzia herri-herri, nolakoa den, zen lan egiten duen herritarrekin batera eta herritarrentzat. Eta hori balorean jartzen ari da, jendea ikusten ari delako. Eta nik uste dut jendeak gaur egun hori behar duela, horrelako lidergo bat, herri hau eraman behar den eskenatokira eramateko. Lidergoa zitzen duzuk, bukatzen joango da, baina gaur ikusten eta entzuten ari zaizkizun neska gaztei, lidergotza baten ispilutik zer esango zineke politikagintzari eta militantziari eta proiektu politiko honi engaiatzeko, lotzeko orduan. Horrela laburrean, nik esango nieke herri honek merezi duela, herri hau askatu behar dugula, eta herri hau berdintzaleagoa bilakatu behar dugula, ez? Eta horretarako, hemen egon dira belaunaldi asko lanean, gure aurretik ere, dena eman duen jende asko egon dela, baina ezinbestekoa da jarraipen baten batea, eta beraiek hartu behar dutela protagonismo orain. Eta gaur egun dituzten aldarrikapen horiek guztiak bideratu ahal izateko ezinbestekoa dugula horrelako herri bat, herri aske bat, eta beraien ekarpena ezinbestekoa zaigula. Eta bukatzeko, azken bi gonbidatu berdina diogu, eta ditugun pegatinak kotxetan jartzeko euskarareko armarriakin, eta orain guztiek galdera berdina egiten dugu, gero guk jarrarazteko. Zeini emango zioneke pegatina hau, berak kotxean jar dezan. Nere izpari. Nere izpa izan delako urte hauetan guztietan bide lagun, bera ere itzalean, baina beti nire ondoan egon den pertsona bat izan da. Eta segurazki bere babesa, indarra eta laguntza gabe, ez dakit gainditu, baina izan dudan indarrarekin ez nuke gaindituko. Sonia Jacinto García, mi esker, gaurkoan gurekin egoteatik, eta hurrengo arte. Mi esker.